iratizubia daukagu, eta berak hitz egingo digu gai honetaz. Balioak krisian erlatibismoaren eta absolutismoaren ikamika egi ostean. Nire zunean. Bale, arratsalde ondan hori, eta nik ere nire lanariekin baino lehen eskerrak eman behar dizkizuet, bai zuei entzutera etortzeagatik eta baita kongresuari hemen egoteko aukera emateagatik, ze ez da oso ohikoa gu bezalako hasi berri batzuek olako mikrofono bat eukitzeko aukera izatea. Eta beno, nik landuko dudan gaia ere gradu amaierako lanaren ondoren egindako gogoeta batzuen ari da dator, eta ikerketa oso baten hasiera baino, etorkizun bateko ikerketa baterako bide batzuk zabaltzea da nire asmoa. Behar bada, Azurmendik esan zuen ariketa eta hor jauziaren ariketa hori egiteko saiakera bat. Ark esandako gako batzuk hartu eta nirera ekarri ditut. Nirera eta nire garaira. Horretarako, Euskarri Nagusia izan da Azurmendiren Euskal Herria krisian liburua, eta bertan, Azurmendik izenburua oso ondo aukeratzen du, zeren krisi egoera batez hitz egiten digu, eta berak ikusten duena da krisialdi egoeran eta arriskuan daudenak balioak direla. Balioen krisi batez hitz egiten digu. Eta niri iruditzen zait, gaur egun ere, beste antzeko krisialdi bat egoera batez ere hitz egin dezakegula. Hain zuzen ere, egia ostearen aroan. Edo egia ostea deitzen zaion fenomeno horrek nagusitasuna duen garai batean. Baina, hasieratik hasiko naiz eta tokatzen zait argitzea, ea nondik datorren edo zertan datza Azurmendik aurkezten duen krisialdi egoera hori. Eta ark dio labur esan da, modernitatean eta ilustrazioan balio absolutu eta egiezinetan sinisten bazen ere, hoienganako konfiantza gutxitu zuan dela eta hoietan oinarritzen ziren promesetan itxaropena galdu dela. Historia pixka bat eskematizatuz, berak aipatzen du aintzinaroan, zuzenbide eta moral naturala genituen bitartean, ondoren modernitatean zuzenbide naturala subjektura eta arrazoimenera lerrokatu zela, eta bere garaian balioen krisialdi egoeran ez naturarik eta ez metafisikarik. Ardio ez subjektibo, ez objektiborik gabe gelditu garela. Beste hitz batzuen dan esan da, nora ez batean edo gelditu garela. Eta horrek sortzen duen sentsazioa da kaos sentsazioa edo galduta egotearen sentsazioa. Eta sentsazio hori arriskutsua da, bereziki krisi garaian. Zeren horrelako egoera batean, gizartea beldurtuta absolututara bueltatzeko joera baten alde egiten du. Eta normala da hori. Azurmendik bere hitzek, ez ditut irakurriko, baina berak zuzenan esaten du, krisialdi eta beldur garaietan etikari egiten zaion autua gogortu egiten dela. Eta etika gogor bat exigitzen dela. Erantzun gogorrak emango dituena, eta zalantzarako eta dudarako aukera gutxi emango dituena. Orduan, gizartearen sektore batek ikusita nagusi den sentsazioa, beldur sentsazioa dela, aprobetxatzen du absolutuetarako buelta ekartzeko. Eta absolutuekiko nostalgia bat nabaritzen du Azurmendik, kontatzen digunaren arabera bere inguruan. Hala baina, Azurmendik, eta absolutora buelta eskatzen duten bitartean, erlatibismoari egozten zaio kaos egoeraren erantzukizun hori. Horde Azurmendik kezkaz begiratzen dio absolutuetara bueltatzeko joera honi, ez daudelako ondo funtsatuak, ez dutelako ondo ulertu, ezin dutelako absolutuki ezin delako ondo azaldu, balioek nola funtzionatzen duten, baina baita arriskutsua delako ere. Eta arriskutsua da besteak beste eztabaida daukatzen dutelako. Ikuskera absolutu batean, balio bakar batean sinesten dugu, ez dugu ambivalentzia moralik onartzen, edo hori egoteko aukerarik onartzen, eta ere berean arrazoimen bakar bati aitortzen diogu hitz egiteko legitimitatea, pixka bat unaiek azaldu den bidetik. Eta orduan eztabaida anulatzen da. Absolutuak aldarrikatzen den balioarekin bat egiten ez duen horri, eztabaidatik kanporatzen da, violentoa, ez jakina edo erlatibista delakoan. Hori da, Azurmendik ikusten duena, eta horren aurrean erlatibismo baten alde egiten du. Baina hasieratik aklaratzen du ondo eta argitzen du ondo bere erlatibismoa zertan datzan. Hori argitu gabe bere ideiak modu arriskutsu batean, ez oker batean bakarrik, baizik eta modu arriskutsu batean interpretatu daitezkelakoan dagoelako. Orain bai irakurriko dut Azurmendi zuzenean, eta berak azaltzen du ondo ulertu behar dela balioak erlatiboak direnean zer esan nahi den eta zerri kontra jartzen zaien. Berak dio, oro bat, balio denak erlatiboak direla esanez, inork ez du esaten edo zer gauzak berdin diola, guztia libre dagoela munduan, dena posta xola eta biba indarkeria. Eta ez da ere, dena erlatiboa bada, absurda da borrokan ibiltzea, goazen guztiok dantzara.
baina kasu, askotan gure hizkuntzak engainatzen gaitu. Erlatibotasunak ez du balio eskasa edo inportatzea gutxia esan nahi. Esan nahi du guk ezagutzen dugun oro, kondizio batzuekin eta harreman edo erlazio sistema batean ezagutzen dugula. Eta horrerago, erlatiboa ez zaio balio handikoari kontra jartzen, absolutuari kontra jartzen zaio, bere baitako eta baldintza gabekoari. Josek ere aurrerago eta liburuan zehar pasarte batean baino gehiago errepikatzen duen ideia da. Berak erlatiboa dioenean ez duela erabat subjektibo edo behintzat kapritxoso adirazi nahi. Egon gaitezke ados, horri erlatibista deitu edo ez, eta nien naiz ez da bai horietan sartuko. Baina iruditzen zait, zentzuz argi zuritzen duela bere burua, zeren egia ostean interpretazio okerroiek, Azurmendi libratu nahi dituen interpretazioiek, izugarri zabaldu dira, eta orain pasako naiz azaltzera zintiren horren ondorioak. Izan ere, erlatibismoak dena balio du batean, ulertuz gero, erlatibismoaren mamu horrek irabaziko balu, gertatzen dena da balioen balio gabetze bat. Denak balio du, beraz ezerk ez du balio ospetsu hori. Eta hala ere, naiz eta sinistu, ez dakit norbaitek sinisten duen hori, baina hori onartuta ere, horrek ez du ukatzen, horrek ez du eteten gure balioetaz hitz egiteko dugun jarduna. Onartuta, naiz eta gizartearen parte batek, edo inkluso gizartearen gehiengo batek onartu denak balio badu ezerk ez duela balio, jarraituko dugu eta jarraitzen dugu juizio moralak egiten eta horien gainean erabakiak hartzen. Hori ukaezina da. Eta are gehiago demokrazian, zenbat aldiz egiten ditugun hauteskundeak ja gustu hartu dioguta dena. Baina, erabaki horiek orduan zerren arabera hartzen dira, kanpo instantzia batzen arabera. Eta kanpo instantzia ez ere hartzen da Azurmendi, naiz eta esplizituki ez ben gaia lantzen. Berak esaten du, badagoela pertsonaia mota bat, erlatibismoaren mamua defendatzen duena, edo defendatu baino horretaz aprobetxatu nahi dena. Eta izen kuriosoa jartzen diez, edo ditzen die kazetako sofista postmodernak. Eta haiei buruz esaten du. Alegia, balioro erlatiboa bada, balioro berdina da bezala ulertzen dutenak, horiek dira sofista horiek. Uste den baino gehiago dira horiek, eta askotan uste horretxekin berditu nahi dugute demokrazia. Sofista grekoek balio ororen erlatibotasunetik diskurtsoaren eta erretorikaren garrantzia ondorioztatu zuten. Sofistentzat erabakigarria etzen norduen balio edo egia hobea. Ez baitago bat bestea baino berik berez. Baizik zeinek duen diskurtso hobea besteak leialki konbentzitzeko. Erabaki horra beraz baliotsua den erabakitzeko, sofista hoben kasuan ziren erretorika gaitasuna edo horren arabera aterako zen emaitza zein zen. Baina pauso bat aratago eman daiteke. Hartu daiteke beste irizpide bat. Adibidez, eta berriro Azurmendik esantzen duen, arrazoi denak eztabaigarriak dira, erlatibak beraz, garrantzikoa diskurtsoa da, alegia. Garrantzizkoa da de facto prentsa eta ikustentzunezko baliabideak eta propaganda zeinek dominatu, gehiengoa irabazteko. Honela, balioak erlatiboa izatean, balioak ezer izatea bihurtzen da. Balioak balio gabetzen dira, baina erabakiak hartzen jarraitzen da. Eta orduan, iraulketa bat ematen da. Beste irizpide batzuen arabera erabakitzen da. Eta horietako irizpide bat izan daiteke, kazetako sofista postmodernoien kasuan bezala, ea nor daukan, bozgora gailu, mikrofono edo komunikabideien kontrola. Hemen, ikusten den dik zubia egia ostearekin, baten batek imaginatu dezakin bezala. Izan ere, honek erakusten digu absolutismoak balioa gabetzen baditu ere, erlatibismoaren mamuak irabaziz gero agian absolutismoaren beharri gabe ere inposatu daiteke mundu ikuskera bat, horrek gisa honetako iralketak eginez. Eta uste dut hori gertatzen dela egia ostean. Zergatik, egia ostean hain zuzen ere, erlatibismoaren mamu hortaz aprobetxatzen delako. Eta aprobetxatzen da zelantza klima bat sortzeko. Egia osteaz hitz egiten denean, beti lehenengo lerroan agertzen dira gezurrak, berri faltsuak edo fake news delakoak, iruzur esplizitoak, propaganda eta bar. Eta elementu horietatik tiraka, gezur morde batekin egingo genuke topo, eta seguraski gezurra eta faltsutasuna badira egia ostean zentrala diren, edo egia ostea definitzeko beharrezkoa diren elementuak. Baina nik uste dut, hortik aratago, gezur horiek baino atentzio gehiago deitzen duela egia ostean horiek egiteko erraztasunak. Erraztasun hori, dator publikoak aurkezten duen tolerantzia mailari lotuta, eta posible da zalantza klima sortzen delako. Eta zalantza klimari lertzen da, hain zuzen ere, erlatibismoaren horren mamu hori esplotatuz, edo erlatibismoaren karikatura hori gizartean zabalduz eta heltzatuz. Zeren, erabakiak, egia ostean egoteagatik ere, erabakiak hartzen eta juizio moralak egiten jarraitzen dugu, baina beste gauza batzuen arabera egiten ditugu. Eta hori iraulketa bat ikusten dut. Egia ostean,
aguaztu zaite esatean, zalantza klimari sortzeko egiten dena da egia berarekiko mespretxo nagusi bat. Baina nik uste dut egia, eta honei balin baduzu aurrerago eztabaidatu dezakegu, behin egia mespretxatuta gainerako balioekiko mespretxoari ondotik etor daitekela. Baina kontuak kontu, iraulketa ariketa bat bai egiten dela egia ostean, eta orduan zer den egiazko eta zer ez, baina baita zerk balio duen eta zerk ez duen baliera bakitzeko beste instantzia batzuk hartzen dira. Izan daitezke botere harremanak, izan daitezke norbere iritzia, izan daiteke emozioak, baina izan daiteke ere baita iritzi publikoa. Eta zure mendiare konturatu zen hortaz. Eta iruditu zitzaion, iritzi publikoari ematen zaion garrantziak agian trampa batzuk ezkutatu ditzazkela batzuetan. Eta esate zuen, demokrazia modernoak, zientzia modernoak bezala, kriterio matematikoekin ebatzi nahi izaten dituela lege naturalenak adina, lege sozialen auziak. Balio eta arrazoien arteko konfliktuan erabakitzeko, balio eta arrazoien artetik kanporako instantzia bat hartzen da, matematikoa eta moralki neutrala itxuraz, gehiengoa. Eta gehiengoaren printzipioa norkukatu oso importantea da, eraketa sozialaren alorrean egin zuzen. Aldiz, gehiengoak ez du arrazoirik eman eta ez kendu egin liezaioke inori. Ez egiarik oinarritu, ez balioi legitimatu, ez deslegitimatu. Bueno, bai, egin dezake, edo modu zuzen batean egiten duen edo ez da hori beste kontu bada, baina egiten duela dudarik gabe bada. Eta egia ostean ere bai. Eta iritzi publikoak duen pixu horren arira, behar bada egia ostearen beste aurpegi bat ikuska dezakegu. Eta hori da politikarekin zerikusi egiten duena, eta menderakuntzarena, edo menderakuntza arriskuarena. Eta horren inguruan, Hannah Arendtek ja egin zituen hainbat gogoeta, eta arketzuen egia osteaz ez ere esan, baina nire iruditzen zait, egia osteaz pentsatzeko hainbat gauko eman zituela. Bereziki bi liburutan aurkeztu zituen honen inguruko gogoetak, eta horiek dira egia eta politika eta gezurra politikaren baitun. 77koak eta 79koak urrenez urren. Horietan, Arendtek politikariaren eta egiaren arteko harreman gatazkatsu batez hitz egiten diogu. Bain gatazkatsua da eta intentsiozkoa da politikariaren eta egiaren arteko harremana, batzutan egiaren alde egitea ere jarrera antipolitikoa izan daiteke. Eta horregatik, politikariaren estrategia izan da egia ezkutatu eta gezurrarekin ondo konpontzea. Ez gara oso urrun joan behar pentsatzeko ikusteko politikaria gezurrari lotuta, politikarien bertuten artean gezurra aipatzen duten testuak ikusteko. Zergaitik egiten dago, politikariak boterean iraun izateko bere alde dagoen errealitate baten itxura zabaltzako menizaiolako. Herrialde eukin nahi du. Eta hori egin daiteke bide askotatik, egin daiteke adibidez, hasieran aipatu dudan absolutismoaren bidetik. Inmundu ikuskera bakar bat ezarriz gizartean. Baina hori ez da bide bakarra, eta Arendtek ja nabaritu du hori. Eta Arendtek dio, bera manipulazio zari da, gezurra zari da, baina uste dut balio digula eztabaida honetarako, politikarien eta boterearen estrategiak egiarekiko duen tentsiozko harreman horretan maila bat gora egin duela. Edo mailarik bat gora egin ez badu ere, estrategia behintzat aldatu dela. Eta nola aldatu da? Arendtek dio, hori egin dela egiak eta iritziak, egiaren eta iritzien erresuma izten dituen marra lausotuz. Hau da, guztia iritzien erresumara ekarriz. Iritzien erresumak eskaintzen digu askatasun bat, ez tematiko kontuak irizten dugun horrekiko. Edo ez justifikazio hortatik libratzen gaitu. Iritzien askatasunaz zabaltzen denean, askatasun hori batzuentzako probetxugarra izan daiteke, engainuak, gezurrak eta gizanetakoak kamuflatzeko. Eta horrek asko dauka egia ostetik. Kontua da, behar bada batzuetan klima hau egiaren, iritzien erresumaen askatasun honen zabaltzea honek klima bat sortzen duena, egia ostea ezaugarritzen duena nire ustez, baina batez ere erlatibismoaren mamu hori modu masibo batean esplotatzen duena, eta gainera hortikan probetxo ateratzen diona. Eta hortan ikusi daiteke estrategia berria ez dela zertan absolutismoari buelta bat izan. Gerta daitekela besterik gabe, eta absolutismoa ez dela zertan izan diskurtso errekutxo bakarra mundu ikuskera bat inposatzeko. Behar bada, erlatibismoaren mamu horren bidetikan ere atera daitekelako bide bat, eta horrek ere kezkatu beharko gintuzke. Erlatibismoaren mamu hori izin zaio erabat erlatibistei egotzi, eta hori izango zen sinpletasun ariketa bat eta jarrera alper bat nire aldetik. Eta seguraski eta imaginatzen dutala dela ideia bat simplifikatu eta gizartean zabaltzaen ondorioz. Gizartean simplifikatu eta karikaturizatzaen ondorioz. Baina karikatura baten ondorio izateak ez dio arriskoa kentzen. Eta zein da arriskoa? Egia ostean, klima honetan, hemen ez dauka denbora, egia ostean erabiltzen diren estrategia zehatzak zerrendatzeko,
baina ondoriotako bat egin zuzen da, absolutismoa erlatibizatu, muturreraino erlatibizatu, eta erlatibismo txikitxoak sortzaena. Mini absolutismoak eta absolutismo txikitxoak sortzaena. Absolutismo bat azkenean, baina fragmentatua. Azurmendik hasiera batean hitz egin duguna absolutismoa bakarra eta absolutua eta bakarra eta handia zen, eta orain behar bada gaude absolutismo txikitxo batzuetan bizitzen. Eta Orwellek 53an dagoeneko nabaritu zuen agian zein eraginkorra izan daitekeen absolutismo fragmentatuari potere inposatzeko. Hark esan zuen, adibidez teoria naziak oso gustoko zuela partikulartasun hori. Naziek ez zutela egia bat edo zientzia batengan sinesten. Zientzia nazi batean, zientzia judu batean, eta zientzia eta bar izarako zientzia batzuetan sinesten zutela. Eta zientzia jarri duan tokian jarri dezakezue egia, jarri dezakezue balioa, edo jarri dezakezue okurritzen zaizuen edo zein balio. Olako absolutismo fragmentatu batean ordea, hasieran esan behin eta berri errepikatzen naizen moduan, ez diogu usten alako estenatokian bizitzagatik bakarrik erabakiak hartzeari. Erabakiak hartzen dira, eta imaginatu dezakezue zein kanpo irizpideen arabera egiten den. Nora iritsi nahi dut honekin? Nahi ditut jarri mai gainean, egia ostean egiten diren estrategia horietako batzuk erlatibismoaren mamu hori esplotatzetik datozela. Eta nahiz eta esan duan bestela hori etzaien erlatibistoi egotzen zuzenean, behar bat kontu zibilar gaila horrekin. Nork erabiltzen ditu gixanetako, nor ateratzen da klima honetatik garaie? Egia osteaz hitz egin behar dut, eta beti hitz egiten da, beti jartzen da protagonista bat, gai hau aipatzen denean, eta da Donald Trump. Hemen bertan, atzo bertan entzun nuen bere izena, egia osteari ez, baina antzeko gai lotuta. Eta aipamen txiki bat egingo du Trumpen inguruan, eta da Dankonak esan zuena, 2017an. Dankonak dio Trump izan dela, seguraski ezagutzen ez duen, eta ezagutuko balu erabat gaitetxiko lukeen filosofia baten onura ateratzen ari den pertsonaietako bat. Pertsona boietzei interesatzen gure autoabsolutismo eta erlatibismoaren artiko ikamikak, seguraski beste interes batzu dituzte. Baina badiduri ondo ateratzen ari zaiela jokaldia. Beraz, igual kontu zile behar gara, akademian esaten gunarekin, ez esaten duguna gaizki esaten dugulako, edo modu alper batean esaten dugulako, baizik eta horrek gizartera salto egiten duenean, eta batzuetan gertatzen da, hemen aipatzen ditugun ideiek salto bat egiten dutela gizartera, desitxuratu daitezkelako, eta modu bate karikaturizatu batean, kukeldu nahi ez genuen toki batera eritsi daitezkelako, eta gainera gure kontrara etorri. Behar bada, filosofoi lanen bat baldin badaukagu edo egitekoren bat okatzen baldin bazaigu, horien artean badago bat errebizio lan bat dena, eta kontuz ibiltzearena esaten dugunarekin. Hemendikan aurrera bide handi gertatzen da, bide handi asko zabaltzen dira. Azurmendiko hartara zigintuen krisialdi egoera batetaz. Eta gaur egun nik uste dut krisialdi berean bizitzen jarraitzen dugula. Kontua da, txamponan alde batek absolutismoaren arreskoak baldin baditu ere, zeren nik esan dudan guztia honek ez du ukatzen badagoela gizartearen sektore bat absolutuetara bueltatzeko nostalgia eta grina duena. Familia tradizionala, estatu molde tradizionala eta tradizionalitzaren behin da berriro abandukatenak. Baina txamponaren alde hori kritikatzen baldin badugu ere, ezin dugu alde batera utzi beste alderdiak dakartzan arriskoak. Hain zuzen ere, erlatibismoaren mamu horrek zabaltzeak ekarri dituenak. Eta erlatibismoaren mamu hori zabaldu da honeko gizartean. Egia osteak erakusten digu hori. Eta beraz arduratsu jokatu behar dugu horrekin. Eta orduan, hemendik aurrera zer. Nik ez dut ikerketarik abiatu oraindik, agian etorkizun batean aukera izango dut, eta besterik gabe ondoriak baino galdera batzuk gelditzen zaizkita aipatzeko. Eta galdera horiek dira, behin guzti hau esan da, ea nik usita balioen krisi honi egitea ez dela bat erraza, dimentsioak handitu direla eta horrekin erronkak eta guztiak handitu direla, ea nola kritikatu ote daiteken erlatibismoaren erabilera gaitzesgarri hori, hemen deskribatu dizuedana, absolututarako buelta batean erori gabe. Zeren posible da norbaitek niri haitxe bertan leporatzea esan dudanarekin, ni orain absolututara bueltatzeko grinez nagoela, eta ez, inondik inora ere, baina hor hauztia komplikatu egiten da. Ematen duelako ikamika batean mugitzen dela, eta behar badatukatzen dena da beste bide posible batzuk ikertzea. Bigarren galdiretakoa da, zein motatakoa izan behar duen, eta nola egituratu behar den balioen gaineko ikuskera berririk behar baldin badego. Absolutuetan eta erlatibismoaren mamuaren aroetan bizi izan garenean ikusi dugu oso ondo norkipki duen arrazoiaren monopolioa eta norkitza egin duen balioen inguruan, edo noren hau etxentzun den gehiago. Unaien norkezpenak oso ondo laburtu hori. Orduan, behin ariketa berria eginda, planteatu beharko genuke, edo hartu beharko genuke, entzinan egindako, arestian egindako akatxetan ez erortzea.
Bestetik, ea nola gorukatu behar den, kaos eta orientazio eza duen gizartean jarrera, gizarte bat jarrera paternalista edo profeta baten paperean hori gabe. Edo behar bada laguntzarik ez duen gizartea bada. Informazio eskura dauka eta behar bada demokrazia batean ez dago ondo hartua jendeari nola bezi behar duen erakustea. Eta bestetik da, importantenetarikoa ea nola desbinkulatu erlatibismoaren bere mamutik. Nik mamua, erlatibismoaren mamua hitz egin dudanean, ez diot mamua zuzenan erlatibismoari lotu, edo ez diot egozten horren kulpa erlatibismoari. Are berriro errepikatzen dut, izango da segurenik, hain simplea, adiketa simplifikatu eta karikatura baten ondorio. Baina ezin daukatu erlatibismoa hitz egiten dagoenan pein eta berriro ateratzen dela denak balio du, beraz ezerk ez du balioren ideia. Beraz, lanketa bat egin behar da hori erlatibismotik bereizteko. Horietako bat izango da argitzea hain zuzen ere zertan datza erlatibismoak, eta oraintxe agertu da liburu interesgarri bat horren inguruan, eta euskeraz. Eta, azkenik da, nola ezagutu hain dimentsio handiak dituen egiaztearen estrategia. Nik hemen ez dut aipatu, oso gutxi aipatu dut egiaztearen inguruan esplizituki, baina adar asko dituen sare handi bada, eta orduan bertan ematen diren engainuak eta mandirakuntzak dimentsio handiagoa ditu ere bai. Eta bueno, hor nire galderak, hemen ere azalpena, eta eskerrik asko entzutagatik eta orain zuen txanda.